Kaixo denoi, otsaiak 16 arratzaldeko posterdia dira eta atzoko egunean parte hartu zenuten denon artean zozketatuko ditugu 3 sariak. Lehenengo, ikade gazte paka zozketatuko dugu. Zenbaki saritua da 14. Eta irabazlea, Unai Baion. Zorionak, Unai! Bueno, orain, 2 pertsonentzako bazkaria Baskulinari Zenterren zozkatuko dugu. Eta zenbaki saritua da... Bat! Magi Marco Rada. Apa, Magi! Eta 3. saria eta sari potoloa, escape room bat Donostian 8 pertsonentzako, irabazlea da, zenbaki saritua da... 54. Ane Arrondo. Sariaren bila etortzeko datorren asteartean, 4:00 7:00 ikade gazte bulegoan, pabelloietan, aulari ondoan. Mi esker! Eskerrik asko!